Ia guazen PDF-era esportatzera fitxategi bat, bale? Ordan zuek gogoratzen baduzue, hori, libreka dugu fitxategietan maila infinitoa da, bale? Orduan, askotan nahi dugu bakarrik zatitxo bat esportatzea, bale? Orduan, batzuei gustatzen zaizu ariketa bakoitza lamina bakoitzan eukitzea, baina danak elkarrekin daudenean, nik asko ditudanez, gaika egiten dut, ez? Orduan, fitxategia esportar egiten badut, oso askar egin dut, baina arrazoi bategatik da, lehenengo froga, zer gertatzen da. Pues egiten dudala hemen, eta, karo, imprimatu txuriz, hau asko ere gertatu zaizu, ez? Zergatik dau. Zeren egin behar dugu, eskritorio infinitoa danez, aukeratu behar dugu lehenengo, bale? Orduan hori zelan egiten da. Pues hemen daukazue, zer jartzen duai. Imprimatzeko aurrebista. Sakatzen dugu, eta orain ikusten duzu hemen zer folio bat, eta aukeratu behar duzue, zer nahi duzuen esportatu. Nik nahi dut adibidez, hau. Vale, hemen, berez, hau da folio bat, horrela dagoelako hemen aukeratuta. Vale, hemen, uneko irudiko lehentasunak, hemen hau dago aukeratuta. Vale? Ordan hau folio bat da. Baina igual zuk nahi duzu horizontala izatea, adibidez, pues lamina horizontala dalako, vale? Hori hemen aldatzen da. Vale. Orduan, berriro jarriko dut hau. Vale, orduan, behin aukeratuta, gero hemen daukazu ezer. Nik daukat hemen finkatuta. Vale, baina normalean hemen, nik egiten badut hau, berriro, behitu, dan harrapatzen du. Vale? Orduan, eskala, bai, aldatu behar zaio. Dan harrapatzen duzunean, segun eta zer eskala, nik normalean, pues bat jartzen dut, ez? Vale. Dana, folio batera enkajatzeko, ez? Horrela tamaina ateratzen zaite reala, zuentzako laminak, pues alau batean imprimatzen dizuedalako, ez? Orduan, aukeratzen duzu, finkatu, eta orain esportatu. Vale, pues, hau, adibidez, esportatzen dut. Vale, eta ja, pues baduzue hor, ireki beti mesedez, vale, konprobatu. Vale, hori da egoera bat. Imaginatu, nahi dudala B hau, eta ez dut nahi markitoa, nahi dute kokatu hemen, bi aukera daude. Edo B-aren eskala handitu, baina karo nik ariketetan esaten dizuet beti bat eskalan esportatzeko, ez? Baina, bueno, beste egoera baten eskala aldatu nahi baduzue, pues hemen bilatu, zuen eskala, imaginatu hemen nahi dudala, B erraldoia ikusi folioa berdina da, aldatu duguna da figuraren tamaina, vale? Eta esportatzen dut. Hori da aukera bat, bea handitu, eskala, edo papera txikitu. Imaginatu nik nahi dudala mantendu bat eskala, baina papera txikitu nahi dut, oiango gara lehen esan dugun lekura. Uneko hori, eta imaginatu esaten duzuela bost dago hortik, ez dagoa bost, bueno, custom, pertsonalizatua. Imaginatu horrela, eta hurbiltzen naiz, txikiago egin diot papera, eta esportatzen dut. PDF modura, pues hori, B hori. Listo. Nik bi nituelako, ez? Eta nona, eta daukat, ez? Hori da dana. Venga, eskerrik asko.